leku paketsu hontan ikastola dago. Eta hemengo mutilak abentura asko izango dituzte. Eta oraintxe ikusiko dugu zer gertatzen den istorio luze honetan. Mutiko hauek izango dira gure filmeko protagonista nagusiak. Begira, begira. Eta bitartean Dinosaurios, pues, ¿eh? Rambo! Dinosaur Ranzale! ¡Dinosaur Rambo! Dinosaur Psicosis! Plan bat behar dugu. Badaukat! Bartolo eta Spaizkez joan handik. Ni Psikosis eta Rambo handi joango gara. Baina kontuz! Edo zen lekuetan egon daiteke. Ongi da, kontuz, eh? Ja. Zetzat hori ez da hola, eh? Nola ze? Ba bai, hori izan berra, oke? Zez, Rambo, ez da la hola. Baiet, baiet. Zez, nola? Hori ez da la hola, Rambo. Zan berra daukela, baina eske... Ze? Bantzu bastiak kontiago da. Niet, baina zuen zitzin ez ikusi gartantzu bat. Bai, ikusi bai, baina hori ez da hola. Baiet, baiet, baina Nola izan behar da hola? Igau zaik putak! Spaizioa akautu dute. Eta neren Rambo eta arrantzalea.
Manol naiz. Ni Jon naiz. Ni Igor naiz. Ni Ariz naiz. Ni Iba naiz. Ni Manol naiz. Alain!